power. Fight the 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 power. We got to fight the powers that be. As the rhythm's designed to bounce with transcendental rhymes, designed to fill your mind now that you realize the prize arrives. We got to pump the stuff to make it tough. From the heart, it's a start, a work of art to revolutionize, make a change, something strange. People, we are the same, no we're not the same, cause we don't know the game. What we need is awareness, we can't get careless. You say, what is this? I love it, let's get down to business, mental self-defense of fitness. Don't let the show. You got to follow what you know to make everybody see. In order to fight the powers that be. Fight the power. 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 We got to fight the powers that be. To me, yes, he's straight out racist. The sucker was simple and plain. Motherfucking John Wayne. Cause I'm black and I'm proud. I'm ready, I'm hyped cause I'm amped. Most of my heroes don't appear in no stamp. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorru karrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Gareak eureak eginez, indarrez aurre eginez, elkartasun eta saretze feminista ereiten, etxaiari hortzak eta ukabilak erakusten, sistema zapaltzailea deserrituratzen, gure aspaldi aukeratu dugu. Autodefentsa transfeminista! Gora, borroka, feminista! Gora, borroka, feminista! Aurtengo Sanferminetan ere, indarkeria matxistak ez duetenik izaten ari, eraso sexual bat salatu da, hainbat abusu sexista ere, eta sumisio kimikoko 8 zaraketa jaso dira momentuz. Mugimendu feministak horiek guztiak gaitzazteko kalera atera da, eta pantailaren beste aldean dugu, Nafarroako indarkeria sexistaren aurkako plataformakio kidea den, Amaia Zubieta, eguerdion, Amaia? Egunon. Esan dugu, ez da, balantzea nolakoa den, atzokoa nahi zuzen aski dela esateko kalera atera zineten. Bai, momentuz gure datuen araberan 21 salaketa izan dira intentsitate gutxikoak, eta zoritzarrez intentsitate handiko eraso bat
Eta hori delataz, gure protokoloak, adostutako protokoloekin jarraituz, atzo atera zen manifa deitu genion, eta baita ere instituzioak deitu zuten hiritartasunari, hiritarrei baita ere batzeko gure mobilizazioan, erantzuna, polita zoritzarrez esan behar dela gogorra, eta hau batez esan zen nahikoa zela txistukada batekin, ez? Amorruz josita gaudela behin ere berreskuratzea gure jaia 2 urte eta gero, eta baita ere olako berreskuratzearekin batera indarkeria jasotzearena salatu izan beharra. Bai, eraso sexisten aurkako salaketa irmoa egin zenuten atzokoan, aipatu duzun bezala ez, etenaldiaren ostean jaiak bueltatu direlako, eta ikusten ari garelako, esoik Sanferminetan, Euskal Herrikoen batzokoetan egoera berdinak pairatu behar dituztela emakumeek, indarkeria berdinak. Zenolako irakurketa egiten duzue? Egia esan, badago, gazi gozoa dela gure irakurketa. Alde batez, 2011-tik erreparatzen hasi ginen indarkeriaz eta lan bat egiten ari zela, bai gizartean eta bai instituzioekin, eta bere fruituak eman dutela. Esan nahi du, gai garela, momentu batean antolatzeko olako elkarretarazeak indarkeria refusatzeko edo baita ere aktibatzeko erantzun soziala. Baina zoritzarrez ere jarraitzen dutela erasoak izaten. Kontzientzia gehiago dago jendearengan, baina bide oso luzea dela amaitzeko indarkeria ez bakarrik jai eremuetan, baina oro har toki guztietan. Gainera alarma guztiak piztu dira 7 emakumek eta gizon batek zistadak salatu dituztelako. Zein protokolo jarri da martxan honen aurrean? Osasun protokoloa da, eta aholkatzen dena olako kasuetan zerbait nabaritzen da komunikatzea ahalik eta azkarren osasunean analitikak egiteko eta ikusteko ia posible den identifikatzea ze sustantzia izan den. Oraindik oso elemento berria da gure inguruan. Eta, hor jarraitzen dugu, bakarrik ikerketak hor daudela, eta emaitzak ezagutzea interesgarria izango dela. Aipatu duzu elementu berria dela, Euskal Herrian ez zegoen horrelako aurrekaririk, mugimendu feministatik zein mezu zabaldu nahi duzue zistadeekin lotuta? Honekin batera, egia esan, nire kidea Keniak atzo komunikabideetan aurrean esaten zuela zorionez, kuadrilan zegoen eta elkar babestea ongi dago eta asko dakigula emakumeak gure artean autodefentsa eta elkarren defentsa elemento importantea, baina beste aldetik da kontraesana, gu aldarrikatzen dugun jaian eta gauan eta kaleetan eta gure bizitzako eremu guztietan azken nahi dugun. Eskatzen duguna da ez dela gure inguruen babesa, gure kuadrillaren babesa, gure nahi duguna da aukera izateko, mugitzeko toki guztietan azke. Eta ez izatea ez ausartak eta ez babestuak. Horregatik importantena da kudeaketa soziala. Denok erne egoteko eta nire ustez hasten da hori kontzientzia hartzen jendengan libre izateko emakumeak arreta izan behar dela ez onartzeko ez da eraso txiki bat. Eta nire ustez pizkanaka hori baitaren lortzen ari dira. Hala izan da, deia, mezu horrekin gelditzen gara, Amaia Zubieta, mi azker. Sanferminek badute beralde iluna ere, aste honetan hainbat eraso sexista salatu dituzte hain justu, aste hasieran larun batean izandako sexu erasoa salatu zuten, jendetza bildu zen bertan, eta hori da, eraso horien aurka, hemen atzan ikusi dezakezuen kabina jarri dute, eraso horiek jarraituz eta informazioa eguneratuz, egunero, eta herritarrei informazioa helaraziz. Egia esan da, apena bada, eta holan ezin dela ibili, baina
Aber, hau mejor egiten dau, ero zer. Hasi bida txikitatik ikasten, gauza horreik ez gertatzeko. Behin da berriro komentatzen da zer dagon, eta behin da berriro errepikatu egiten da gertatzen dana, eta bueno, nik ez dakit kontrol gehiago jarri beharko den, edo nik ez dakit zer, baino da urtero errepikatzen den zerbait. Tamalez festa guztitan gertatzen da. Gu alabak ditugu eta hori, gaizki. Es una lacra que en fiestas como esta que se junta mucha gente, pues hay gente que se dedica a esas cosas y bueno, pues hay que erradicarlo en la sociedad y se erradicarán las fiestas. Informazio gehiago eta neurri zorrotzagoak kontzientziatu. Eta neurri zorrotzagoa jarri beharko dira horretarako. Zaila da, bai, zaila da. Gure alabentzat eta sementzat ere gogorra da. Gaur egun nola ateatzea beldurrakin. Iruditzen zait izugarria pasatzen da idean, baina toki guztietan, hemen da toki guztietan. Ezin dut nik ulertu hori. Zer respeto gutxi dagon. Nahikoa da laia. Bale. Olakoik ez. Ez, bestetan ez inoiz. Festa gongi pasatzeko diela. Iruñeko kaleetan Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiarekin egin dugu topo, eta hark ere irmo gaitzetxe ditu eraso sexistak. Larregi izango zala, bat egonda ez da. Albiste oso latza, oso txarra. Eta uste hau denon gauzia dela, ez da bakarrikan emakumeen gauza bat, baizik eta gizonezkoak be hor implikatu egin behar garela, eta horren aurka peto-peto jo egin behar degula. Implikazioa beharrezkoa da, geroz eta gehiago latxorrekin amaitzeko. ¿Venís dispuestos a pagar el tributo como en años anteriores? Sí, señor. ¡Pásala! ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? Sí, señor. ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? Sí, señor. Si es así, yo os lo pagué, y si no, os lo demande. Maiatzen 25 aldea, o ekaina horren artia, eguraldian gora bera, etortzen gara, eta nik antzutu arte hemen moitu gabe, ustela azken arte, hemen txe, eroten naiz, txagola.
badirudi etiketa bat batera da. Etiketa bat, bi etiketa. Horietan bat berdela aukeratu, bizkarian pegatu, eta horren arabera bizi. Bizulo. Ez da egingo dugu orain. Zein aukeratuko dugu? Bata edo bestia. Bai, bata edo bestia, eskerrik asko, baina zein? Hori izan ez gea, hori? Gainera, nork esaten du, hau ongi da, hau gaizki da, eta notik ateratzen da zulo hori gabe ezin dugula bizi. Bueno, Zaunka musika talde bat da. Orain dela urte bat gutxi gora bera sortu zen taldea. Bueno, sortu zen, proposatu ziguten egakume kantolatu zuen Lizarrako gaztetxean mikroireki bat, ez mixtoa. Eta animatu ginen elkarrekin abesti batzuk jotzera, eta momentu Zaunka proiektua zegoen sortuta. Osea, hasi ginen, hori, mikroireki batetan parte hartzeko nahian, eta gero hortik aurrera, 6 hilabetetara, sortatu zitzaigun aukera kontzertu bat emateko Harrotasunaren festan, eta hor montatu genuen Zaunka proiektua horretarako. Bueno, badaukagu hor leitmotiv bat lagun batek hasi zuena esaten eta identifikatuak sentitzen gara punk romantika folklorika hitzarekin, edo adjetiboekin. Eta bueno, gara koktelera batean sartu bagina bezala, ez bakoitza bera marena eta bera itarena. Eta bueno, gure estiloekin, baina bai daudela hortik gauza batzuk, ez. Osea, romantiko folklorikoak bai garela eta punkiak baita ere. Eta beste leitmotiv da mamarratxas pero buenas muchachas eta habas frescas rural styla. Bai, ondo pasatzeko musika egiten dugu, baina baita musikalki kalitatea nolabait bermatuz ez, oskenean, saiatzen gara behintzat. Bai, gauzak, estilo bat definitzen gaituena, musikalki ezin dezakegu, eska egiten dugu, eska rock, eska fusionez, egiten dugu pixka denetarik, gustatzen dizkigun gauzak, maitasunetik, eta, musikalki gauza kongi eginez, baina ez zaigu inporta ez da akatsak egitea. Akatsak badakigu direla naturalen parte, ez, bai, makinak ez gara, eta baita rebeindikatzen dugu askotan mediokritate hori. Bai, eta nik uste ere orain gaudela momentu batean non ikertzen gabiltza pixkat ze musika estiloa egin nahi dugun, ez? Gure estilo propioa, bai, ze bidea egin nahi dugun. Ba, ez da erreza. Nabaritzen da, ez? Lekua, lekutxo bat badugu, baina hori lekutxo bat. Zaila da, eskertuak, oso eskertuak gaude deitzen gaituzten guztietan jotzeko, noski baiet, baina ikusten dugu ez daukazula, ez dakit, apoio guztiei berdina, ez?
Osea, gauza da nik uste, nik gutxienez zaunka sortu baino lehen teorikoki banekien emakumeen egoera holtza gainean eta musikaren ezenan ezela erraza, ez? Azkenean, ezagutzen dituzu musikari pilo, hor daudela, hor daramatela urte pilo borrokan bere haien lekua errebindikatzeko eta teorikoki badakizu, baina orain barruan gaudela, ni bai sumatzen dut hori nola gertatzen den realitatean, ez? Nola zaila da, ez dakit nola azaldu, baina nabaritzen da gure presentzia holtza gainean, jendeari deseroso sentitzea eragiten dio, ez? Nola bait. Eta ez bakarrik sentitzen dugulako, baizik eta noizbait esan digutelako, hori gure, gu badaukagu gure janzkera bat, ez zaunka bezala aurkezteko, ez gure pertsonai zaunkalariak presentatzeko, eta esan diguten nolabait gure irudia batzutan intimidantea dela edo violentoa eta ni, ez dakit zergatik. Estampao animal pindara magula orain dela 50 urte jarri zen modan, Medias de Regias ez dakit, zin mas. Eta baita ere gure, diskurtsoaren aldetik, ez? Nik entzun ditut komentarioak rollo, eske zuen diskurtsoa oso feminista da, bakarrik eremu feministetan jo dezakezuela nolabait. Y es como, a ver, que estoy cantando Bésame mucho, abrázame, Doctor Deseo, ze diskurso feminista daukazu hor, hainbeste molestatzen zaizuna. Ja, horren deseroso egoteko, zergatik. Igual da gehiago gure presentzia ensi, hiru emakume aldun, gaudela hor estenatoko gainean, eta ez dakit, igual batzuk deseroso edo intimidadua, baina bueno. Ez gaude ohituta, nik uste jendea ez dagoela ohituta. Bate bat.